Etorri ginen egin gero, segiduen kartzela dugu hori. Segiduen kartzela. Nos bueltatu zinen, gutxi gora bera? Ekainen azkenetan, hogetan marra dugu izango zen, 3 bat hilabeten gaino zena. 3 hilabete? 3 hilabete inguru. Aprilian izazpitzen edo sortzen gominen. 3 hilabete eskaz behar bada. Orduen gauzat, eta Bermeon egon zinen fascista sartu arte Bermeon. Bai. Eta han pasatu zaltzego zer edo? Han italien duen asko. Sorteo eta italien dugu zen asko Bermeon. Bermeon. Bai. Eta eure sartu ziren? Bai. Sartu ziren, bai esaterako moriuk eta zen banaka bat. Eta are gabiz paso izan, moriu bildure mota bien, emakubikan andraganak jota bila eta gabiz paso bizila. Eta bat, gabiz edo agertu zen txano gorritun bat, gogoratzen ez da. Zen moriu paso zela eta ez da bizu, neska guztizik eta bildurez, moriu. Bat emat solte gelditu zen emat edo izango zanan. Gogoratzen gara, geroan sartu bidabil ezabien nien, koxeko iruretan budarizek jarri, euskotarrak, hori joabin kornetinekin. Guri eiztan dauzizek eta han edade bardeneko lehenko zine dukuen, ez denen edadeko eta haren gogoratu jakin bilbora dukun bidabil. Ze barako gazi ziren zerakoten, guri da benak eskako bilbora da. Gura amak eta hemen aiztik eta eure zerren bidabin, nauzizen aizkapetan badabi gugua zerren bidabin, zerat eta nego zaban urten jokun zen bakarrik bilbora, baina aiztak eta ez. Baina bermio metu jo baina, baina goxuko iruretan zero egin zutien. Baina gero azkainuna entxartu bepaso bertan, osabiek eta nahiko zerrekin ze. Abertzaleek eta